Arratsaldeon, Genpin filmea ikusi berri dugu orain, eta hasiera emango diogu prentsaurrekoari. Buenos días, vamos a hacer la rueda de prensa. Gaur ikusi dugun sekzio ofizialeko Genpin filmari dagokion prentsaurrekoari hasiera emango diogu. Zuzendaria dugu guekin, galderei erantzuteko prest, lehen galdera mesedez. Egunon, galdetu nahi nion zuzendariari filmean erakusten duen ideia horren inguruan. Askotan esaten da gizonezkoek zakila ez pentsatzen dutela, baina ez emakumeek erditzearen kanal horretaz pentsatzen dutenik. Orduan horretaz galdetu nahi nioke, generoaz, amatasunaz, eta nola amatasuna joan den askotan genero femeninoaren aurka ikuspegi maskulinotik. Eskuarki, Japonian ez dago ongi ikusi eta emakume sexu kontu ez hitz egitea. Lotsa ematen du emakumeek sexuaz hitz egitea, baina Naomi ikuste du sexu kontuak oso garrantzitsuak direla eta ez direla ezkutatu behar. Eta gero esan duen bezala, emakumeek ere gizonezkoen antzera, haurdun daudenean, haurdun geratzean, lotu egiten da maite dituzun pertsonei. Orduan, lotura oso indartsua gertatzen da pertsona horien artean. Hori egia da, emakumeok ere sentitu egiten dugula, vaginan, erditza kanal horretan, kanal hori oso garrantzitsua dela emakumeentzat. Eta ni emakumea naizen aldetik, ezin dut iritzia eman aitatasunaz, baina amatasunaz bai. Uste dut, erditzea ere bizitza berri bat ematea bezala dela emakumeentzat. Ama izango da emakume hori, lehen pertsona bat zen emakumea, baina orain ama izango da erditu ondoren, eta hori izango da bizitza berria.
esperientziak ere baditu, seme badaukat, eta badakit erditze aurretik oso bakarrik sentitzen nintzen. Baina erditu nintzenetik, sentitzen naiz munduaren parte bat naizela. Eta esan dezaket alaber, amatasunaren ikuspegitik, orain onartu egin ditzakedala beste pertsona batzuk. Uste dut hori dela amatasunaren zentzua, beste pertsona batzuk onartzea. Ni medikua naiz, eta aldizkari bat argitaratzen du, Migrazione, Salud y Mobilidad izenekoa, eta bertan saiatzen gara osasuna tratatzen genero impactutik, interkulturalitatetik, beste kulturenekiko errespetutik, ni erditu izan naiz eta aldi berean medikua naiz, baina niri interesatzen zaidana da pertsonaia hori medikuarena, haren sentiberatasuna, bestelako erditze batekiko, zeren eta nik lan egiten dudan lekuetan nahiago dute emakumeek, beste emakume batzuek aztertua izatea, eta gizonezkoak ere badaude, beste ikus molde batekin, baina medikua zara. Bai, medikua existitzen da, ni medikua naiz. Jakin nahi nuen, gehixeago haren sentiberatasunaz. Izan ere, asko hitz egiten da heriotzarekiko harremanaz, bizitzarekiko harremanaz, eta haren sentiberatasunaz. Horrelako gizartako mediku asko dago Japonian, gizonezko? Yoshimura doktorea, filmekoa, pertsona berezia da. Esan dezaket, Japonian, medikoen 20% errespetatu egiten dituela pertsonen erabakiak, baina 80% medikoek erabakitzen dute zer egin behar den, noiz egin behar den zesarea, nola kontrolatu kontrakzioak, eta bar. Demagun, Japonian 20% emakumeen iritziak errespetatzen dituztela, baina 20% horren barruan ez dago Yoshimura bezalako medikurik, filmako medikua bezalakorik. Ark 20.000 erditzetik goran ibili da laguntza lanetan. Barkatu, ez da 20%, 2% baizik, barkatu.
Gaineratu nahi dut ere, bueno, euneko bi esan dugu, gisa horretako medikua. Nik dokumentalak egiten ditut, gisa horretako pertsonenak, oso gutxio baitaute Japonian, eta filmak harrigarria ematen du, oso harrigarria, baina nik ez du transmititu nahi bakarrik sorpresa. Transmititu nahi ditut ere beste zenbait gauza, aukera ditzakezue, ez dago modu bakarra erditzeko, badago beste modu bat, eta filmean agertzen diren ama guztiak erditu ondoren, segituan agertzen dira hitzak, eskerrik asko, oso pozik nago, edo oso gustura nago, beraz, klinika horretan erditu diren emakume guztiek aurrak izan ondoren mundua onartzen dute. Pentsamendu oso positiboa dute bizitzaren ganako. Eta ez dut mundu guztia behartu nahi filma ikusi ondoren modu horretan erditzera, baina bakarrik erakutsi nahi dizuet badaudela beste modu batzuk erditzeko. Nik galdetu nahi nuen, ea zuk klinika horretan erditu zinen, edo etorkizunean egingo ote zenuken? Bai, galdetu nahi diot, ea klinika horretan erditu zen bera, edo etorkizunean egingo ote zuen. Ea Yoshimura doktorea ezagutu zuen bakarrik profesionalki filma egiteko. Ez da klinika horretan erditu. Eta nahi luke bai etorkizunean, aukera baldin badago, alegia ordun geratzen bada. Ez dakitze adina arte erdi naitekeen, baina hori da nire asmoa bintzat. Bai, nik galdetu nahi nioke, esan duen hori erditu ondoren lagunduago sentitzen dela, horrek polemika sor lezake, eta uste dut filmean emakume batzuk deseroso sentitu direla, filmean iradokitzen delako agian amatasunak ematen diola emakumeari izateko arrazoia. Orduan, zein neurritan filma mintzatzen da horretaz, edo bakarrik modu bat erakusten duen. Esan nahi duzu, aurra izatea besterik gabe dela ematasunaren simbolo edo gauzatzea, bai.
Japonian ere emakume askok azken honetan ez dute aurrik. Hala erabaki dutelako, gizartea aldatzen ari delako, emakume askok jarrai dezakete lanean, Japonian, eta hori dela eta nik uste dut, gizonezkoen eta emakumezkoen artean alde handiak daudela, normala da. Lan egiteko modua ere, esate baterako gizonezkoengan, batez ere Japonian, gizonen irudia halakoa izan behar du enpresan, eta emakumeek ere jarraitzen dute lanean, eta irudia da hala izan behar duela, baina nik uste emakumeek aprobetxa dezaketela emakumeak izateko abantaila. Zeren eta Japoneko gizartean gizonek bakarrik aukeratzen dute, baina orain aukera zabaldu zaienez emakumeei ere, emetasun ukitu bat eman dizaiokete lanari. Baina esan nahi dudana da, emakumeek ez dutela aurrik izan behar. Emakume asko ere bizi daitezke aurrik izan gabe, baina esan nahi dudana da, une honetan, aukera handia dagoela, aukera dezakezu zer egin. Eta Yoshimura doktoreak zioena, medikuntza modernoak ez du zaharrak ezurtatzen. Eta edo garaiko medikuntza oso ona zela medikuntza. Nik uste dut gauza bakoitzak gauza onak dituela, eta txarrak, eta garrantzitsuena dela oreka den guztiaren arteko oreka. Eta emakumeek ere izan dezakete aurrak edo ez izan, baina garrantzitsuena da aukeratzea eta jakitea aukera asko daudela, eta gero konbinatzea eta orekatzea bizitzan. Bai, hitz egin aldezaket ingelesez, zurekin? Bai. Galdera pare badaukat. Lehenengo eta behin jakin nuke ze adin duen Yoshimura doktoreak. Eta gero, galdetu nahi nioke zuzendariari, ze metodo jarraitu duen filma egiteko, ea dokumental purua den, edo poesia, fikzioa ote dagoen bertan editatua, eta azkenik, ea proiekturik ote daukazun etorkizunerako fikzio proiekturen bat. 78 urte ditu. Gertatzen diren gauzak filmean danak egiazkoak dira. Ez dago zerantzestua, dana egiazkoa da. Gertatzen da, filma egiteko orduan aldatu egin dudala pixka bat, kronologia aldatu dut pixka bat. Orduan, nolabaiteko fikzio zentzua izan lezake, baina filmean gertatzen diren gauzak denak egiazkoak dira. え
Bukatu dut beste film bat filmatzen, fikziozko filma da, oinarritzen da liburu oso zahar batean, Japoniako liburu zahar batean, duela 1300 urtetik gorako liburu batean, liburua, poesia liburua da. Garai hartan duela 1300 urte, Japoniarrak zentratzen ziren paraboletan, beren sentimenduak adierazteko. Eta gero bere jaioterria Dana du izena, Kyotoren ondoan dago, eta bertan jende asko zegoen liburu hori idatzi duena. Film honetan lotu egiten dira, erlazionatu egiten dira parabolen bitartez antzinako munduko eta mundu modernuko gauzak. Izenburua du Haneru. Eta zahar bat da japonieraz, eta gorri esan nahi du. Eta zergatik gorri? Esaten du, gorri kolorea emakume, personek lehen bizi ikusten duten kolorea dela, eguzkia, odola, eta apur bat balenkoniatxua ere badela gorria, eta janetze da, eta horregatik hartu dut izenburu hori. Filmean ikusi ditugun erditzeetako bi gutxienez, ez dakit behar bada besten batek ies egin dit, zilborrestea leporen inguruan zeukan aurrak, eta hori badakigu, hori sufrimendu kausa izan daitekela, eta ondorioak izan ditzakeela aurra erditzeko orduan, jaiotzeko orduan. Ez dakit Japonian erditzea doainikoa da, ordaindu behar den, klinika horretan eriotz tasa berdina du, bestelako kliniketan bezala, eta beste klinikek nola ikusten dute klinika hau, zeren eta arirotasunak izaten dira kliniken artean. Hori alde batetik. Estadistiken berri baldin badakizu, eta azken galdera, posible litzateke kopia lortzea, zerenik ikusten dut oso material ona dela, prestakuntza jarraituan erabiltzeko, beste modu bat baita, ez bakarrik erditzeak egiteko, baizik eta osasunera hurbiltzeko ere. Ez dakit ze portzentaia duen klinika horretan, eriotz maila edo sufrimendu maila, baina urtebetean grabatzen jardun nuen,
eta kasu bakarra ikusi nuen jaiotzean, hilik jaio zen aurra, eta oso gutxi iruditzen zait urte betean. Eta filmean ikusi duzunez, emakumea klinikan dauden ama hoiek egiten duten lehen gauza, da gorputz indartsua aukitzea. Ariketa eginez, beren osasuna zainduz. Orduan, Yoshimura doktoreak esaten du, emakume klinika horretan jaiotzen diren aurrak oso osasuntsuak eta oso indartsuak direla. Ez dutela arazorik izaten, oso indartsuak izaten direla. Bada kasu bat hilik jaio zena, eta Yoshimura doktoreak esan zion kasu oso berezia zela, arrazoia genetikoa izan litekeela, eta Yoshimura doktoreak esan zuen, sinestezina dela 10 hilabeteraino jarraitu alizatea. Beste klinika batean egon izan balitz, ziur asko 10 hilabete baino lehenago abortatu behar izango zuen. Eta arduraldia geldiarazi egingo zuketen. Yoshimura doktoreak Japoniako tokologoekin duen harremana oso txarra da. Zergatik, Yoshimura jaunak izaldi handiak ematen ditulako, emakumekin hitz egiten duelako, bidaiatzen duelako Japonian, eta gaizki hitz egiten duelako tokologo ofizialez, beste klinika batzuez. Esaten du, ez dituztela emakumeen erabakiak onartzen, haiek usten dutela, beraiek garrantzitsuagoak direla, erditzeko orduan, baina Yoshimura doktoreak ordea uste du emakumeak garrantzitsuagoak direla erditzeko orduan, eta errespetatu beharra dagoela. Horregatik haien arteko erlazioa harreman oso txarra da. Ni jakin nahi nuen, beste galdera bat zegoen.
Erabiliteke ere zentroetan, ikastetxeetan, Japonian, ojala, Japoniako eskolek filma erabiltzea aurre informazioa emateko eta esateko azken batean erditzea ez dela sufrimendua, plazera baizik. Etorkizunean, Japonian, erabilia izango dute eskolek materiala oso gauza ona delako. Emakumeen erabakimenetik aparte, esan baituzu, metodo horren gauza garrantzitsuenetako bat dela, ze gauza gehiago konbentzitu zaituzte klinika tradizionaletan praktikatzen diren metodoekin alderatuta? Ze orain dela gutxi esan duzu, erditu nahiko zenukeela, Yoshimura medikuaren bezalako klinika batean. Filmeko irudi batzuetan emakumeak ari dira aizkorarekin lanean eta sukaldatzen. Leku hori justu klinikaren atzean dago. Garai batean Edokoa zen eta doktoreak nunbaitetik ekarri zuen, eta bertan biltzen dira emakume haurdunak eta hitz egiten dute eta ariketak egiten hasten dira. Eta emakume asko haurdunaldiaren hasieran oso urduri daude, klinikara iristen dira, oso urduri, baino denbora pasatu ahala leku horretan, etxe zahar horretan, orduan hasten dira beste emakume batzuekin hitz egiten, eta apurka indartsu sentitzen dira eta urduritasuna galtzen dute. Uste dut metodo horrek oso erakartzen nau zeren eta ikusten dut emakumeak nola aldatzen diren eta urduritasuna izan beharrean oso osasuntsu eta oso indartsu daudela eta hala sentitzen direla barruan. Horregatik nahi nuke bertan erditu hurrengoan. Kaixo, ingelesez galdetuko dut, posible baldin bada, Alemaniakoa naiz. Zure beste filmez, zertxo bai gehiago jakin nahi nuke film honen eta aurreko filmen artean ze harreman dagoen. Zure filmetan beti dago gauza komun bat, harreman estua duzula naturarekin film honetan bezala, eta jakin nahi nuke oro bat, ea uste duzun naturak beti zuzen dagoela edo batzuetan oker egon aldaiteken batzuetan. Eta uste alduzu mediku honen ikuspegia naturarekiko
tipikoa dela Japoniakoa edo gauza berezia ote dan? Gauza berezia alda?吉村先生のおっしゃっている自然観っていうか、そこには具体的には死があるということですね。例えば死産を含めて、お産の現場においてその負の要素というのが必ず存在すると。でそれは神様がコントロールしてるんだから、僕たちがいくら医療の手を使ったとしてもそれを存在させることが不可能な場合があると。で人間の持っているこの要素として、例えば物質的なものを持っている要素としても必ず壊れるとか死が訪れるということがあるという、非常に普遍的な哲学的なことを言われているんですけれども、そこはある種の真実が私もあると思ってます。ただ全ての守られた世界、例えば今ここでも外が嵐でも快適に過ごせたりとかしていることの中で感謝をしなければいけない科学の力というのもありますし、そこを私は完全に否定しているわけではないんですが、自分の表現においてはいつもその大自然の脅威と恵みというところがテーマになっていることは確かですね。Ezin esan dezaket, naturak dena ongi egiten duenik edo dena denik. Pentsatzen dudana da, naturak beldur eman dezakeela, adibidez itsasoaren ondoan bizi bazara eta tsunami bat baldin badator, naturak orduan beldurtu egiten gaitu. Japonian garai batean, antzina eta orain ere, badugu gogoeta bat naturak errespetatu beharra dagoela. Eta sentitu behar dugu natura barruan gaudela, mendian, itsasoan, bakoitzean jainkoa dagoela, eta horrek beldur ematen digu, baina aldi berean babestu egiten gaitu. Orduan, naturan gaudenean, uste dut japoniarrok badakigula sentitu behar dugula apaltasuna, eta aldi berean errespetatu natura. Horregatik ezin ezan dezaket dena denik, baina uste dut errespetatu egin behar dugula, eta apalki sentitu gure burua naturaren barruan. Eta Yoshimura doktoreaz, ura ere antzekoa da, ark pentsatzen du, eriotzan duen, lotu egiten du, eta errespetatu egiten du dena, jaiotza, eriotza dena. Eriotza gauza berezkoa da, naturala, eta uste dut errespetatu egin behar dela eriotza eta natura.
aipatuko dizu gauza bat, galderekin zerikusirik ez duena, baina nik uste dut beti gizakiak ez dirala hasten onak garen oinarritik. Akats asko ditugu gehiago gauza onak baino. Baina uste dut bizitzen garela aldatzeko eta pertsona on bihurtzeko. Zure filmean emakumeak erakusten dituzu aukeratzeko gaitasun horrekin eta haurdunaldian oso indartsuak, fisikoki eta barrutik ere. Eta irudi horrek talka egiten du amatasunarekin, beste batzutan ikusi dugun bezala, beharrezkotasunari lotua, halako opresio, halako zapalkuntza mota bat bezala. Uste duzu zure filmak ekarpena dela estereotipo horiek aldatzeko orduan, amatasuna zapalkuntzari lotzea, eta hildo hortatik emakumei balio berri bat emateko? Ez naiz saiatu, emakumeen irudia aldatzen saiatu. Uste dut nik nahi nuela besterik gabe transmititu existitzen diren gauzak, benetan gertatzen diren gauzak. Film honetan ez nintzen saiatu mezu oso indartsu bat transmititzen, besterik gabe erakutsi nahi nizuen errealitatea zertan den. Eta emakume asko agertzen direnez film horretan, behar bada irudikatzen zakete emakumeentzako filma dela, baina ez, espero dut, gizonak ere, hau ikustean, zerbait berria ikastea. Yoshimura doktorearen lan egiteko modua, bizitzeko modua eta haren pentsamendua. Ez naiz saiatu beraz oso mezu indartsua transmititzen ez da aldatzen ere. Esplikatuko diguzu 16 milimetroko formatu aukeratzeak asmo narratiboren bat ote zuen, intenzionalitate narratiboren bat ote zuen?
16ミリですと10分しか回らないという、そういうとてもリスクのある状況の中で、取り手側の意識をそこに集中させながら、ここっていうところを取るということに勝負をかけたというのはあります。で、16ミリだったりフィルムの持ってる質感っていうのは特徴ですね。というのはそういった取り手側の意識を完全に集中させなければ実は取れないっていうような要素もありますので、かつてのドキュメンタリー映画やかつての映像の捉え方っていうのはそういったものが非常に強くあったんですけれども、最近は取っておけばいいというような、とりあえず取っておこうという、そういう素材的な部分がものすごく多くて、情報としての映像が氾濫しているような気がするんですね。ですから私は今回作品を作りたかったので、Esta vez ya sé que es un poco documental. Bai, badakit bitxi xamarra dela dokumental bat, eta erdize bakoitza behin bakarrik gertatzen da, ezin da eszena errepikatu. Pentsatu nuen agian bideoz grabatzea, baina dakizuen bezala 16 milimetro erabili ditut, eta 10 minutu besterik ez dira 16 milimetroekin. Arriskua badu, baina gertatzen da, grabatitzak edala aldi bakoitzean 10 minutu, eta horretarako oso kontzentratu behar dut. Eta kontzentratzen ez banaiz, ezin dut behar bezala filmatu. Orduan, hildo horretan, oraingoan ez nuen informazioa eman nahi, baizik eta lan bat egin, horregatik erabili dut formatu hori. Beste galderaren bat, mesedez? Eskerrik asko.